Osasun eskubidea. Gizon baten alaba hiltzear dago eta ezin du bere medikamendua erosi. Mediku batek soluzioa dauka, baina medikamenduaren kostua altua da eta ez du traturik egin nahi. Orduan gizona zalantzan dago farmaziatik erostea edo lapurtzea. Azkenean ezin du dira lortu eta ez dauka beste aukerarik. Orduan medikamendua lapurtu egiten du bere alabari emanez. Erlijio eskubidea. Pertsona bati mugikor hartzen zaio eta musulman batek bere mugiko hartzen du. Orduan musulmana izateagatik lapurtzen dagoela uste du, baina bera bakarrik zorutik jasotzen ari zen, berari itzultzeko asmoarekin. Emakumeen aurkako indarkeria arazo globala da eta horrek herrialde bakoitzaren espezifikindu egiten du. Kasu honetan, emakumeen segurtasuna, osasuna eta bizi kalitatea arriskuan jartzen dugu. Eta askotan, isilpean geratzean, sufrimendua eragiten du. Hala nola, psikologikoa, fisikoa edo sexuala izan daiteke, non eraginak suntsitzaileak dira. Estatistika begiratuta, 3 emakumeen batek gutxienez bat erasoa jasatzen dute. Baina tristena, eraso horiek ez dira azaltzen, beldurragatik edo zer esango dutenagatik. Gaur, ahotsa altxatzeko garaia da, mezua argi geratu dadin. Elkarrekin indarkeriarekin bukatu du. Ez gaitezen izilik geratu, entzun, lagundu eta salatu. Indarkeria ez da inoiz irtenbidea. Hezkuntza derrigorrezko eskubide bat izan beharko litzateke, guztion etorkizuna hobetzeko aukera ematen duena. Munduan milaka gazte eta aurre daude hezkuntzarik gabe, gizarte diskriminazio eta genero desberdintasunen arrazoiengatik. Eskoletan irakasleek haien ezagutza transmititza dute helburu eta ikasleek ezagutza horiek haien etorkizunerako bermeratzen dute. Horregatik eskubide hau eskugarria izan beharko litzateke, gazte guztientzat bakoitzaren gaitasunak garatzeko. Hezkuntzari eta ezagutzari esker, gazteek haien helburuak lor ditzake, lanpostuak edo graduazioa. Hezkuntzaren eskubidea guztiontzat da, eta gure helburua hau bermatzea da. Jarrai dezagun. Etxebizitzarako eskubidea eskubide ekonomiko, sozial eta kultural bat da. Bizitoki eta babesleku egoki bat edukitzekoa. Konstituzio nazional askotan dago aitortuta eskubide hori. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsalean. Kaixo! Zeran bizitza? Bueno, ez da eskalatu. Aki zuenez, ikasketak amaitu dituenean, lanean ez nintzen, irabazteko, etxebizitza bat izateko, baina ez da ondo. Ni berdin dago. Kotizatzen hasi nintzenetik, diru horrezen egon naiz, diru guztia, eta oraindik ezin dut etxebizitza bat erosi. Ni hasieran berdin ebile, baina ezkerrak gurasoek aitona eta amoren etxea hartzeko baimena eman zidatela. Bai, etxebizitza lortzea gerezina zela. Bai, oso garesti dago alonkailua eta ia ez bada lortzea. Gainera, bankuak ez digute laguntzen eta lan kontatuak ez dira zikurak. Ni ezkerrak igrasoa izen. Baina hori ez da bidezkoa, besteok ez dugu aukeratu. Baina zer egin dezakegu? Ez dakit manifestatu edo presioa egin, alternatibak bilatu. Ezin gara geldirik geratu.